Ez dakit, hemen zaudete Alex Gatibu eta Leire Laureja. Inoiz saretu litezke, bi talde hauek kolaborazioaren bat sorlitek hemendik noizbait. A ver. Zergatik, ez? Zene, eske musika da. Musikalki bai. Gero beste gutxo da, gu konforme da baiti edo gogo kitio. Hori da. Baina musikalki? Musikalki bai. Gaina ni uste, azken urteotan, estiloa bera ere urbildu geha asko. Ez geude hain... Ez da barbaridade bat. Ez da barbaridade bat. Ez gaude bat ere urruti. Ez esango lukete adibidez Laurejaren zaleek jarraitzaileek. Kantu batean Alexek kantatuko balu. Oso ondo hartuko lukete, esan bai. Gatiburen jarraitzaile batek aldiz pentsatuko luke, oi ba, Leire Laurejakoa orain bizkaitarrekin. Detailazo. Detailea. Jak. Ze hizkuntzatan sortuko litzateke adibidez kantu hori? Nik uste euskeraz. Gure artean egingo bagenu nik uste euskeraz izango zen. Bai, ez dago zentzurik ostantzen. Bai, ze, a ber, eske nik uste gauzak asko aldatu direla. Duela 20 urte, nik uste pentsa ezina izango zala. 20 edo 30 ez dakit. Pentsa ezina izango zan, ni Laurejan egongo banintz, momentu hortan. Bai. Nik uste pentsa ezina izango zala, baina gizarte asko aldatu da. Ez bakarrik musikalki. Gizartea bera asko aldatu da. Nik lehen ikusten nuen alde gehiago euskal musika eta euskal musika etzan musikaren artean. Nik uste bi mundu oso ezberdinak ziren, eta etzeon ere batetik bestera pasatzeko tarte handirik. Edo batekoa edo bestekoa ziren. Baina eske zentzu askotan eske alde edo kontra egon bertzen nuen. Ez da nola esan. Gizartea ala zeon pixkat antolatuta. Esan duzu, Eske nik behintzat hola sentitzen dut, eta nik 50 bat urte dauzket, egia da berak nik baino 10-12 urte gehiago dauzkela, baino garai bat ere bizitu izan duet, eta ni ere 87an hasi nintzen berbenatan abesten, nik euskeraz eta erderaz abesten nuen, baina ikusten zan ezberdintasuna euskeraz bakarrik musika egiten zutenen artean, eta baita erdaldunen artean orduan, baina gaur egun bi mundu horiek, elkar bizipen batean gaude sartuta, eta niretzat oso ona da, eta horrela behar du izan. Besteak beste ez du Laurejan sartu zarenetik ere, Laurejak egin du adibidez ja euskaraz ere kantu bat, pelikula baterako. Bai, hala da, eta egia da ni taldean egon da euskalduna izanik, bueno, haiek ere euskaldunak dira, baina ez elebidunak, baina ni egon da, nik egin nuen euskararako itzulpena, eta nik moldatu nuen kanta, eta argi izan genuen hasieratik aukera izan da egingo genuela, eta erabiliko genuela. Etzan dudarik izan.